Aimar Olaizolak gustura bukatu du Asi Erranaiaren laguntzarekin gaur arratsaldean Atano hirugarrenean burutu duen lansaioa. Bronkitisa ia gainditua du eta igandean Retegiren aurkako partidara sasoiko azaltzeko moduan dagoela uste du. Nahiko gustora, nik uste gaur importanteena da pixka teknikain, gaur nahi nun, ba, igual fisio gire pixka gehiago probatu, bakarra, bueno, kontutan eukita gaur osteuna dela, ba, bueno, ez du gehiagirein, oita maoz ba minutu lehon dugu eta bueno, gustora. Baina normala den bezala kezka puntu bat ere badu goizuetakoak. Julen Retegik bere jokatzeko eragatik partida luzatzen badu, ea lanari eutxiko dion ala ez. Okerrena hoi igual, ez? Nik uste ba katarro mundu guzti basatzen txula, bakarra ba, bueno, beti esaten antibiotiko sartuzkero, ba, gehien bat hori, ez? Pixka nekatu eta gelditzen za. Julen Retegik ez zuen gogo honez hartu Aimarren atzerapena, baina egungo txapeldunak badaki horrelakoak gertatu goi direla eta gertatuko direla aurrerantzean ere. Beste pilotari batzuk aurten eskatu dute, lehen urtene bai, eta beti eskatu izan dute. Nik uste, lehen esan dagoa batzutan hola gertatzen dela, eta ni beti esaten duena. Batzutan gertatu zin niri kontrario eskatzea, eta nire ustez behintzat, aste batengatik bingatik ez da zer pasatzen.